entzuleok, zazpitako albistegi honekin ematen diogu hasiera jaio berri den gure kate euskaldunari. Egunero emitituko dugun albistegi honen helburua gertaerak modu profesionalean eta konpromisoz eskaintzea izango da. Freskotasunari eta erritmo biziari uko egiten. Gure betebeharra ikusleen interesei erantzutea da. Informazio egiazkoa eta gardena helaraziz. Besterik gabe, astera goaz. Gaur berri albistegia. Titularrak. Euskararen gainean hitz egiten emango diogu hasiera gure albistegiari. Larunbat honetan Euskarako nazioarteko eguna ospatuko da Euskal Herrian. Eskoriatzan hala ere, gaur hasiko dira antolatutako jarduerak. Horietako bat zuzenean ikusteko aukera izango dugu, bertan baita gure lankidea, Maider Juaristi. Kaixo! Bai odei, hemen gaude Eskoriatzako UESI fakultatean. Euskararen egunari omen eginez ikasleek antolatutako ekintzetako batean. Bestalde Eskoriatzako udalerriak jarduera ezberdinak antolatu ditu herritarrentzat asteburu osoan zehar. Musika kontzertuak, euskal dantza, herri bazkaria, trikipoteoa. Eskoriatzako UESI fakultatean dagoeneko euskararen egunari dira ospatzen. Eskoriatzako udalak ere, Engenke ekimenarekin eta Itzorrotz kultur elkartearekin batera, 8. urtez asteburu osorako hainbat ekintza antolatu dituzte. Helburua, betiko hizkuntza euskara dugula gogoraraztea dela azaldu digu Eskoriatzako euskara teknikariak. Antolatzaileek parte hartze handia espero dute eta herritarrak gogotsu agertu dira asteburuan antolaturiko jarduerei begira. Bai, normalian parte hartzen dut. Dauz kontzertu batzuk antolatuta eta hortan parte hartuko. Eskoriatzako udalak atezateko zabor bilketanen kanpaina abian jarri du. Egitasmo honen helburua birziklatze eredua aldatzea da. Debagoienako mankomunitateak Italiara bidaia antolatu zuen 2010ean. Atezateko zabor bilketa sistema ezagutzeko helburuarekin, bertan izan ziren Eskoriatzako udaleko zenbait zinegotzi. Orain, proiektua hemen ezartzea nahi da. Badauz beste sistema alternatibo batzuk, adibidez atezatekoakin, lortzen dela kasik 182 birziklatzea. Sustatze kanpaina abian baina, orain herritarren konpromisoa zenbatekoa den ikusteko dago. Hombre, funcionar sí que reciclan, pero luego hay zonas en las cuales se quedan súper sucias y las basuras están por todo el pueblo. Nahiko ikusten dugu gogoratzen, nire basuria ataratzen, noizian behin, egoteko egun baten bat eta beste baten beste bat diteko. Eskoriatzako udalak birziklatze sistema berri baten aldeko apustua egin du. Atezateko birziklatze sistema ezarri nahi du epe laburrean eta dagoeneko martxan jarri ditu sustatze kanpainak. Bizi dugun gizarte trantsizio honetan tratu txarrak oraindik protagonistak dira. Honen aurrean, Arrasateko berdintasun sailak hausnarketa egitera bultzatu nahi ditu bere herritarrak prestatu dituzten hainbat kanpainen bitartez. Espainiar estatuan 5,7 igo dira biolentzia salaketak urtean zehar. Arrasaten aurten ez da kasurik izan, baina udalak hainbat kanpaina antolatzen ditu arazoari aurre egiteko. Maider Morraz pertsonal eta berdintasun buruak eman digu honen berri. Gure apostua da emakume gazteengan eta baita gazteak ez direnengan lan bat egitea tratu txarrak ez jasateko, segituan igertzeko noiz dauden olako harreman baten barruan eta horren aurrean erantzun bat emateko aldan eta azkarren. Emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako eguna azaroaren 25ean izan zen. Horren aurrean, berdintasun sailak hainbat ekitaldi antolatu zituen tratu txarrak salatzeko. Astelenan UESIko fakultatean Rufi Etxebarria politikariak eta Iñigo Irun abokatuak euskal gizartearen paradigma berriari buruzko hitzaldia eskaini zuten. Jarduera honek izan zuen harrera ona ikusita, antolatzaileak oso pozik agertu dira. Rufi Etxeberria eta Iñigo Irunen hitzaldia izan zen astelenean, UESIn ikusentzunezko 4. mailakoek antolatuta. Jasotako datuen arabera, 911 pertsona jarraitu zuten hitzaldia, streamen bitartez. Aitzoi Loyola hitzaldiko moderatzaileak bere iritzia helarazi digu. Incidentzia bai izan da, espero zena baina handia, tipat mediatikoki, komunikabide. Ikusentzunezko 4. mailako ikasleak oso gustura agertu dira emaitzen aurrean. Hala ere, ez dute beste hitzaldirik aurre ikusten. Mondragon Unibertsitateko UESI fakultatea ordea, gaur arratsaldean Juan Jose Ibarretzeren hitzaldi bat
antolatu du. Hau prentzari hitzea egongo dena. Mondragon Unibertsitateak urteak daramatza bere fakultate desberdinetako ikasleei kirol zerbitzu desberdinak eskaintzen. Hil honetan amaituko da neguko futbol txapelketa eta antolatzaileek beste jarduera desberdinetan parte hartzeko gonbita egin nahi die ikasleei. Kirol zerbitzua da Mondragon Unibertsitateko ikasleentzat eskura dagoen zerbitzu garrantzitsuenetariko bat. Kirol desberdina jorratu eta entrenamentuak naiz ikastaroak antolatzen dira. Fakultateen arteko txapelketak egiten dira, baita beste unibertsitate batzuekin ere, Euskal Herri mailan naiz Espainia mailan. Helburua da pixkat astean behin konstanteki elkartu eta kirol bat praktikatzea. Mondragon Unibertsitateko kirol zerbitzuko eskaintzei begira, datorren hilean karting, sabeldantza, defentsa pertsonala eta neguko futbol txapelketa antolatuko dira. Honen bestez, amaitu dugu gaur berri albistegian, mi esker ikusentzule zuen arretagatik bihar ordu berean hemen izango gara. Gogoratu berriak eguneratuta dituzuela gure sare sozialetan. Bihar arte.